Kaixo lagunok! Ale honetan albaolari buruz ari gara ezta? Aizue, eta zuei ere etzaizue gertatu niri txiki-txikitan gertatu zitzaidana? Nik hasieran ez nekien zergatik flotatzen zuten itxasuntziek eta San Juan baleontziak ere zergatik flotatzen duen baldakizue. Ba nik esplikatuko dizuet! Urak gorantz egiten duen indarra, uraren gainean dagoen gauzaren, pisuaren eta berak hartzen duen lekuaren araberakoa da. Eta horregatik, pisu bereko gauza potolo batek edo pisu bereko gauza zabal batek ezberdin flotatzen dute, zabalak daukanak pisua eta lekuaren arabera gehiago hartzen du eta horre flotatzen du! Hoixe da daukagun zientzia! Zuek ere froga hori egin dezakezue. Begira, irakurri duzen bezala hartu plastilina zati bat eta 2 pusketatan zatitu. Puska batekin, bolatxo batekin, bestearekin zapaldu eta gauza laua lortuko duzue. Biak uretan jarri, ea ze gertatzen den!